zaudete! Zer poza, hemen gaude pidiz porrotxeta. Ui, eta luzatu zaigu marimotot. Hemen txezegoen eta oraintxe bertan. Horixe bera esaten du gure amonak betaurrekoa galtzen dituenean. Hemen bertan zeuden oraintxe bertan eta orain ez dakigu nun dauden. Aizue, zuen marimotot ikusten alduzue berun barit. Hor non bat, zer? Nutzago marimotot! Eta katxaundeo, marimotot, zatoz guztiak zain dituguta. Ez nahi jaitxiko, eta gainera, ez nago bakarrik. Ez, norekin zaude ba? Kaixo, Aizue, zatozte guztiak beran jaitxi. Venga, zatozte. Ez!
batzutan gauzak ez dira nahi ala bai, dira bai ala bai. Venga, jetxe horatxe betan ordea. Hola, basarrean geldituko gara babarruna prestatzen. Norekin? Amona, Josepinakin. Ongi da, zoazte zuek baserrira, baina Marimo jaitxizu. Marimoto jaitxi begira, ben gaude gure lagunekin. Deno batera. Aporkalirria! Aupa! Ez naiz jaitxiko, hemen goitik itxasoa ikusten da. Eta han, urrutian, glaziarrak somatzen ditu. Piritz, itxasoa esan du, guazen itxasoa ikustera. Kantaur itxasoa izango da, baina glaziarrak ere esan duta. Esan dizu bildurrik ematen. Bai, pixka bat, bai, baina segizu aurretik eta banoan izure atxetik. Bale, guazen. Marimotoz, bagoa zurekin itxasoa ikustera! Aizu, pipi, baina nora, iritsi gada. Ez daki baina, haze hotza ez da. Gelatuta nago, pipipiritz. Hemen naiz, izai urdeinean. Barratx, hartikon gaude, ipar poloaren ondoan. Baini popopoloak atxegin ditut, baina udaran marrubizkoak, baina ez orain bekatxe popopolorreta. Aizu, batakizu. Ipar poloan badela zuaitz bat. Oso berezia, Tolomiro izena duena. Tolomiro? Euskalperia. Ipar poloan, Tolomiro izeneko zuaitza bizi da. Lurrik behar ez duena, sustraiak izotzetan itxasten baititu. Aba. Begira uste dut hor dagoela. Abai. Tolomiro, nora zoa zaizeriro. Ez, hori Kasimiro da. Abai, eta Tolomiro... Abotza! Tori, ipini, berokia, oztu aurretik. Que dikasko, Marimoto. Zer modernua ez da. Entzun. Tolomiro aldator, akaso? Ez, porrotx. Ui, artxuria da, txikia, kaixo. Ara, txikia bai baina. Ez eskasa, aizu. Artz polarra data. Azerre dagoela dirudi. Azerre eta kezkatuta. Zeba. Lurra, berotzen ari dala dio. Eta bere etxea urtzen. Zer? Ui. Izotza desegiten ari da. Petrolioz zikintzen. Utsi niri. Baina zea, raio. Txiklea dirudi. Aizue, ez daba etxeri gabe geldituko. Bai bera eta baita inuitak ere. Inuitak? Bertako herritarrak. Deno batera, berandu baino lehen, erremedioa ez badiogu jartzen. Mugi gaitezen berandu baino lehen. Denon artean, olatua egingo dugu. Hori. Ikusi. Postu da. Eta piztu. Oso ongi egiten duzulako, mugitu besoak uratuak bezala. Suabe, suabe. Ei, porrotx, hasi dantzatzen. Dudubi, dubi-duba. Oso ongi egiten duzulako, mugitu
besoak olatuak bezala. Suave, suave, suave. Marimo! Hasi dantzate. Oso ongi egiten duzulako, mugitu besoak olatuak bezala. Suave, suave, suave. Ei, neno, hasi dantzatzen. Oso ongi egiten duzulako, mugitu besoak olatuak bezala. Suave, suave, suave. Ei, neno, segi dantzatzen. Txalo! Aizu, artxuri, osongi aritu zara dantzari, ez lotxatu. Ez dago lotxatutatz. Arriskuren bat somatu du. Pidit! Orain aurrezkoa dantzatu nahi du. Baina ze aurrezko eta ze porru zalda. Arriskua esan dut. Hartz polarrek, arriskua sumatzen dutenean. Atzaparrekin sudur beltza estali, eta elur zuritan ikusezin bilakatzen dira. Arrazoi pidit. Aizue, bastalditzagun denok gure sudurra, eta ikustezin bihurtuko gara. Bale, bai, zukuste. Datik Ui, bai motor! Alde ditu! Ala, arriskua sumatuko zuen! Eta hemen, eta hor, eta han. Hau zulodun gazta bezala ikusi nahi dut. Petrol jauna! Zeruak eta lurrak zulatzen ditu petrolio bila eta sortzen ditu plastikoak eta erregaiak bila! Azeka kapilla! Nik nahiago patata tortilla! Eta Nor ni! nahi du patata tortilla! Ui! Zulatu hemen, zulatu han, zulatu hemen, han, iparrean egoan, atikoan, Antartikan aralarren urbasan, iratin eta gorbeian, zulatu hemen, zulatu han, zure txeko ekon gelan, zulatu hemen hor han, zulatu hemen hor han, zulatu dena. Zenbaketa lagunok! Dedu batera! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, atzak belarrietara! Hola, San Fermín! Hola! Hola tots! Kasuen dauken, ibalintzen, kausen deusen, urengotan, geratu baiatzen, babalorem, artaburum, telefunken, harrapatzen bauten, kasuen dautzen, urengotan, emagoite baten. Lortu dugu parat! Lortu dugu lagunak! Salchicha eta puré! Salchicha
batean petrol jaunak ez duzu lorik gehiago egingo. Ezin du ordea bolada izan borrotx. Betiko izan behar du. Hala. Egia, pausoka, plastikorik gabeko mundu batean bizi behar dugu. Aurrera, marimoto! Txau! Pausoka, bagoaz aurrera, poliki, mentez gure ametsa. Pausoka, bagoaz aurrera, poliki, mentez gure ametsa. Lagun eta dizkide denak bat eginik, bane eta algaraz bat gatoz gurekin. Patata eta gatza estraino ez amaitzen, urtez durekin jalgure altxatzen. Eta eskuak amadurretik zelula! Eskuak zerura! Eskua lurrera! Eskuak alde batera! Eskuak beste aldera! Pausoka, bagoaz aurrera, poliki, mentez gure ametsa. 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 Eapale! Ozongi piditx, ozongi mari... Desagertu zaigu berriro. Berriro desagertu zaigu gure marimotoz mari letxuga. Baina marimoto, nun zaude marimoto! Nik ez da. Zer? Zuek ikusten duzue? Nun dago, hemen! Marimoto, nun zaude! Marimoto, mesedez! Hemen naiz, palmondo baten gainean. Eta hemen goitik, jaitsi. Ez, irla bat ikusten dut, dordoka itxura du. Ara, piditx, irla bat ikusi du. Joango algara ikustera! Aizu, dordoka itxura dut, ez aldizu, beldurrik ematen. Pizka bat baina, segizu aurreti, piditx. Bagoa, Vale. marimoto! Bai, guazen, zatuzte! Aizu, piditx! Zer, Iritsi algara uartera! bai, iritsi gara. Eta nola dakizu, piditx? Entzun, Entzuten du, piditx! eta ikusi. Ikusi ere, baina hemen ez dago inor, piditx! Marimoto, nun zaude! Kake poreta, marimoto! Hemen naiz, ikusi zer topatu dudan. Ara! Baserri joango algara kantu eskean Santa Ageda bezperan bezala? Izan ziteken. Baina hauek Ozeaniako indigenen makinak dira. Bai! Euskalpedia! Ozeaniako emakume aborigenen makila da, bertako sorginena. Marrazkiak mezuak dira. 50.000 urtez haiekin batera bizi izandako animaliak, haien hizkuntzak, kantuak eta bizimodua babesteko. Magikoak dira, bertako sorginenak, bai?
Sorgina ipatu, eta hemen dator bat, piri buelta eman da, erratza buruan darama. Ez borrotz, ez da sorgina. Dordoka punkia da. Dorki punki. Dorki punki? Euskalpedia. Australiako Meiri ibaiko dordoka ezaguna. Dinosaurioen garaitik datorrena. Eta orain galtzeko arriskuan dagoena. Begi urdina, gandor berde algaduna. Urpean, igerian, ipurditik arna sartzen duena. Barratx, ipurditik hartzen du arnaz urpean. Baita nik ere, urpean nagoenean, ipurditik hartzen dut arnazai. Ui, hola! Hartu ez, Barratx, zuk bota egiten duzu. Aizu pirit, zeiru itzen zaizu, ni ere dorki punki bezala desagertzeko zorian egongo nahi. Zu ez, lagunok lurra berotzen ari da, eta glaziarrak urtzen. Horixe bera esan digu hartxuriak, etxeri gabe gelditzen ari zirela. Bai, itsas maila igotzen ari da, eta hondartzak eta uarteak desagertzen. Begitz! Pupu eta lorerekin batera ni, baino ontzian sartzen naizenean bezala. Egia, ederra tsunamia. Bai, gainezka egiten du. Hondartzari gabe, dordokek ez dute arrautzak erruteko lekurik, horregaitik darama berea eskuetan. Eta arrautz horretan dago kumea. Bai, Ba jaiotzen bada porrotxek emango dio titia. Seguru altzaude. Bai. Oiene! Turisten hoteletako argiekin ezin dute ilargia bereizi. Ba, ilargia dute iparrorratza, ilargiak erakusten die dortokei. Hondartzarako bidea. Begira! Ilargiarekin hitz egiten ari da. Amona Josefinak baserrian egiten duen bezala. Lagunok! Ilargiak salbatuko gaitu! Egin dezagun makildantza. Bai. Alea, alea, oh. Alea, alea, oh. Alea tita comba. Alea tita bomba. Amasa, masa, masa. Amasa, masa, masa. Oh, aloe, aloe, aloa. Oh, aloe, aloe, aloe. Mambo, oh, oh. Mambo, oh, oh. Yepi, yepi, yepapao. Yepi, yepapao. Sisa, sisa. Ye, ye. Sisa, sisa. Ye, ye. Si, yes, sa. Yes. Sisa, sisa. Ye, ye. Hau da gure makildantza. Alea, alea, oh. Alea, alea, oh. Alea tita comba. Alea tita comba. Amasa, masa, masa. Amasa, masa, masa. Oh, aloe, aloe, aloa. Oh, aloe, aloe, aloe. Mambo, Mambo, epi, epi, epapao. epi, epi, epapao. Sisa, sisa. Ye, ye. Sisa, sisa. Ye, ye. Si, Yes. sa. Yes. Sisa, sisa. Ye, ye. Hau da gure makildantza. Oh! Alea, alea, oh! Alea, alea, oh. Alea tita comba! Alea tita comba. Amasa, masa, masa! Masa, masa, masa. Oh, aloe, aloe, aloa! Oh, aloe, aloe, aloe. Mambo! Epi, epi, epapao! Epi, epi, epapao. Sisa, sisa! Ye, ye. Sisa, sisa! Ye, ye. Si! Yes. Sa! Yes. Sisa, sisa! Ye, ye. Hau da gure makildantza!
Bai polita. Nire antza du. Bibotea besterik etzaio falta. Ikusi nahi duzue! Benetan ikusi nahi duzuela! Oso urduri dago, kaixo dorki punki txiki. Titia emango diot! Zatoz porrotxeki, baitia. Ahoa titi muturrean eta... Dorki txiki, jatori titi, atu endia, gotxo, dendena zure polita hori. Gotxe porreta! Boraz, amatxorekin nahi du. Tori, segi amatxorekin. Horrela, ala, eta... Agur dorki punki, eskerrik asko zuri. Ni lagunduko jot, titia mate, manoa! Titanik, ikusi nuen nik, esaten duzu arro. Laster dortoka uartea zure zain. Ez etxaron gehiago, emozioen implosioa sentitu nahi. Gure urpekaria duzu zain. Erosi zuretik eta kapritxoa uste baina lehen beteko duzuta. Aizue, etekin, itokin. Honek, ondamendiari atatzen dio etekina. Sartu gurekin urpekarian, bai dotoria, horia. Sartu gurekin urpekarian, bai dotoria, horia. Dortoka uartea, orain dago urpean. Hotela eta pistina, todo incluido merkean. Sartu gurekin urpekarian, bai dotoria, horia. Sartu gurekin urpekarian, bai dotoria, horia. Dortokaren arrautza, egosita, urrazita, ispilu txasko bola, diskotekaren argitan. Sartu gurekin urpekarian, bai dotoria, horia. Sartu gurekin urpekarian, bai dotoria, horia. Toalla eta tumbona, museorako bombona. Burbuliak diakusian, aspaldi desagertu zidan. Guaze! Eta sartuko dugu! Itxasoa, zorretuta! Orain ikusiko duzu! Itoki! Zarretuta, itxasoa! Epata! Kasuen dauten, ipalintzen, kausen deusen, urengotan, geratu aietxen, babaloren, ataburun, telefunken, harrapatzen baten. Urpelatuko dugu! Epata! Itxasoa, azerre dago! Aizue, nortu dugula! Lortu dugu! Oe, salchicha eta puri! Salchicha eta puré. Lagunok, bolada batean, itokinek ez du etekinik gehiago aterako, Ezin du ordea bolada izan, betiko izan behar du. Egia! Aizue, dorki punki eta bere lagunak pakean utzi behar ditugu. Haien etxean sartu eta zikindu gabe. Hain urrutira joan gabe, etxetik gertu bada, zerkaz gozatu eta zer zaindua. Egia? Ai. Ui, euritanta bat erori zait beta aurrekoetan. Niri sudur punta baino ez detuzte euritanta denek, itokina izango da! Ez ba, sinimiria da, goza dezagun. Ni euritanta banintz, egingo nuke zure sudurrean txirriz.
antirrist. Lurrera erotzean salto, ta horietara joango nintzateke berriz. Euritako balitz, egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erotzean salto, ta horietara joango nintzateke berriz. Txalo, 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 ama! Ama marimoto! Lurrera erotzean salto, zaude ikietara joango nintzateke berriz. Ni euritako balitz, egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erotzean salto, zaude ikietara joango nintzateke berriz. Ni euritako balitz, egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erotzean salto, zaude ikietara joango nintzateke berriz. Txalo, txalo! Aizue lagunok! Oso polita izan da, baina itxasoa haserre enbatarekin eta hainbeste euritantekin begira, bela eta blai egindan dago. Plisti plasta, Bela eta blai. Lasai porrot, bidean lehertuko gara. Nora goaz baina. Orain ikusiko duzue. Txalo, txalo! Zain ditzagun errekaka ibaia, zain ditzagun basoak oianak, zain ditzagun zeru garbiak, zain ditzagun alai. Zain ditzagun errekaka ibaia, zain ditzagun basoak oianak, zain ditzagun zeru garbiak, zain ditzagun alai. Ada, atze gotxo gauden, eta lehortu gara dena, Bai, Pilitz? epeltasunean. Aizuta, nuna raio tximista gauden, marimotor desagetu zaigu berriro. Marimo, ze zuaitzen gainean zaude. Baobab, zuaitzean. Euskalpedia. Baobab, 1500 urte bizitzera iritsi daiteken zuaitza. Magikoa da, arbasoekin hitz egitera hurbiltzen zaizkio bertakoak. Zuaitzaren babesean hartzen dituzte erabaki garrantzitsuenak. Amona Josefinak ere, baserriko lizarpean hartzen ditu erabakiak. Eta gure arbasoek Gernikako arizpean. Araba, erabaki bingoz eta jaitsi, Marimo. Ez naiz jaitsiko! Aga. Zeba, hemen goitik ikusten dut. Ze ikusten duzu? Izatxa txikia du. Sagutxo bat izango da. Pene ezagutxo ba, akaso, zuek ezagutzen alduzu be. Ba, niko hortzak kolokan daukate. Ba, begira, Bai. pene ezagutxo ba. Ez, sudurra luzea du. Zudur luzea, Pinotxo! Ez. Ah. Belarriak handiak eta teilatu gainean dago. Ada, asto zarrata guzti, olentzero izango da. Trabatuta geratu da tximiniaren batian. Ba. Ez tuarekin ez. Triziklo batekin da. Trizikloarekin teilatu gainean, Piri, norote. Elefantea da! Elefantea. Euskalpedia. Elefantea lurrazaleko animaliarik handiena da. Jakinduria, indarra eta bakea da elefantea. Haundiena dela dio, baina hau txikila da, eta hau bera rebatxoa, kutxe. Ikusian teilatu gainean, kristona berean, triziklo batean, trompa du aurrean, gizatxa atzean, ha, elefantea da. Deno! Teilatu gainean, kristona berean, triziklo bat.
kaixo, elefante txiki. Bekatzi porreta pidit, hau ere txikia da, baino ez eskatxa, Txikia baina genioa bizia. Bai. Zer esan duzu? Oh! Afrika lehortzen ari dala dio! Basamortua geroz eta hundiagoa da. Ez aldu bertan zirimiririk egiten. Tarteka ekaitzak eta goldeak! Euskal Herrian ere geroz eta gehiago alakoak. Hazi desastria. Undamendia. Gerrak ugaritzen ari dira! Lapurra hundiek ez dute mugarik. Eta Afrika ederra da. Bai. Altxorpia ditu bertan. Bai. Eiztariak ere azke dabiltza! Eta asko dira. Animaliak eizatu eta saldu egiten dituzte eta batzuetan baita. Hilere. Zuede elefantea. Horregaitik, guztiangatik, iesi doa. Afrikan asko bezala, esiak eta mugak haientzat dira. Zaindu zaitea! Elefantea! Rinoceronteari, irazotaburilari, elefanteandiari, eta mugitzen den guztiari. Zuri, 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 arma tiro eta pumba. Bera, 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 bera. Begiratu gora, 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 gora. Eskutatu bera, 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 bera. Begiratu gora, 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 gora. Ahí va la Pumba! Pumba. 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 Chorizo Pamplona! Pumba. ¡Sal de la mano ese pum Pumba. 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 Arrapatuko dut! Pumba. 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 Kasundauken, Ibrahimsen, Kausendersen, Urengotan, Kelatuaiechen, Babalorem, Ataburum, Telefunken. Pidit, lortu dugu! Bai, lartu dugu! Lortu dugu! Oe, salchicha eta puré. Oe, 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 salchicha eta puré. Oe, oe, oe. Pumpun jaunak ez du pumpunik gehiago egingo, Bolada batean ez, baina ezin du bolada izan eporrotx. Betiko izan behar du. Aizue, pumpun hotxak baino, Afrikarren doinu alaiak behar ditugu. Kanta dezagun baobabaren gerizpean. Hola, Afrika! Guazen! Txalo, txalo, guazen! Ama! Gora, fatu jo! Fatu
Fatuyo, si jaialano. Kanta. Fatuyo, si jaialano. Zero eta lur. Fatuyo, si jaialano. Postosi. Fatuyo, si jaialano. Elkarrekin, base. Fatu, fatu, glemosio. Fatuyo, si jaialano. Fatuyo, glemosio. Fatuyo, si jaialano. Fatuyo, cantarino. Serena, sabayano. Fatuyo, sereno. Fatuyo, sabayano. Fatu, glemosio. Fatuyo, si jaialano. Osongi piritx, osongi marimo. Zuek ikusten duzu marimo totxoren guaruzatu zego. Nur! Eo! Aizue, Amazoniako oianera iristen ari gara. Amazoniara? Euskalpedia. Amazonia, Amerikan dago, munduko oianik handiena da. Amazonas ibai luzearen inguruan. Arnasa ematen digu denoi. Milaka dituelako zuaitz eta landare motak. Milaka animaliak eta 100 herri indigenak. Bakean bizi dira naturarekin. Amazonia! Porrotz, guazen Amazoniara. Baina oso urruti dago, pidi. Iritsiko gara. Segizu aurreti, pidi. Bale, bale. Ni lagunduko dizut. Bale, Marimo, guazen. bagoa zurekin Amazoniara! Iritsi gara Amazoniara. Bai ederra! Adi. Egongo gara. Zuaitzik gabe, ibairik gabe, txoririk gabe. Non biziko gara. Landare gabe, erreka gabe, arrainik gabe. Non egongo gara. Zuaitzik gabe, ibairik gabe, txoririk gabe. Non biziko gara. Landare gabe, erreka gabe, arrainik gabe. Baso, eze ostotxua. Amazonia. Ibai bizi altxua. Amazonia. Oiu egingo dugu.
Kaixo, ni Pirritx naiz. Kaixo, ni Marimotots naiz. Eta ni Porrotz. Hauek gure lagunak dira. Eta zu, nortzara? Ni naiz Yumi. Yumi, Euri. Euskal Herritik etorri gara. Bai, zuaitzez, zuaitz! Katxagorriak bezala, saltoka! Bai. Aurrena hartz txuria ezagutu dugu poloan. Eta gero ozeanian titia eman dion nik dorkipunki txikiari. Afrika ere, zeharkatu dugu, elefantearekin. Eta orain... Hemen. Shin Kaundaum. Ongi etorriak Amazoniara. Nekatuta izango zarete. Bai, pixka bai. Nekatuta eta hain bidaia luzearekin baita gozetuta ere. Entzun nire tripazorria! Lasai Porrotz, oianak azetuko du zure gozea. Nunca dukuhi. Ahaka dukuhi. Sega tsohitia Johan Ainau. Amalurra, zure baimenarekin, fruitua hartuko dizut. Arbolarekin arira izketan. Aizue gauza bere egiten du Amona Josefinak baserrian. Josepa Behiari ere, gesterakoan esnea lortzeko baimena eskatzen dio. Egia, baratzari ere baimena eskatzen dio. Letxua hartzeko. Eta sagarrondoari sagarra jasotzeko. Se kuashat am anengahum. Eskerrik asko zure eskuzabaltasunagatik. Tori Porrotz, Jan. Txokolatezko bomboia erraldoia bai gotxua. Ez Porrotz, ez da bomboia, kokoa da. Eskerik asko Yumi! Oso gotxua da. Bai. Badoa zuaitza! Otra! Otra bestea! Ara, zerraman! Ama! Pum! Ha, ha, ha! Babesera! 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 Zuaitzetara, pasen! Zuaitzetara! Pase! Kontu dago, no! Ez buskatu! Hau gure bizilekua da! Aizu, begira, zuaitzak desagertuko dira. Aizu, txoriflauta! Txoriak ere desagertaraziko dituzu! Zuaitzik gabe, txoriri gabe. Herriak desagertuko dira. Eta hizkuntzak? Zerraman! Arriskuan gaude! Baita zu ere! Yumi, ez gaitu entzuten! Baina nora zoaz! Kontuz, Yumi, zatozona! Baina, ze kontxoli de montri egin diozu! Zerbatanarekin, mukunaren hazia! Txertatu diot! Mukuna, maitasunaren landarea. Ara! Orain, entzungo gaitu. Entzun dezagun oianaren haunditasuna. Begiak itzi, Begiak itxi!
Belarriak zabaldu, arnaz hartu, gure bihotzak entzungo du. Euria, txoriak, erreka, oiana, amalurra. Bihotzak entzun du! Eta nireak, baita nireak ere. Zure bihotzak entzun du. Zerramanek ez duzu etxik gehiago botako! Salbaritzagun zuaitza! Ez gara jaitsiko! Salbaritzagun zuaitza! Ez gara jaitsiko! Arrainek abestu arte, ez gara jaitsiko. Txoriek hitz egin arte, ez gara jaitsiko. Zuhaitzek dantza egin arte, ez gara jaitsiko. Basoak loratu arte, ez gara jaitsiko. Itxasoa urdindu arte, ez gara jaitsiko. Ez gara jaitsiko. Ez gara jaitsiko. Jaitsiko algara, ez gara jaitsiko. Ez gara jaitsiko. Salbaritzagun zuaitza! Arrainek abestu arte, ez gara jaitsiko. Txoriek hitz egin arte, ez gara jaitsiko. Zuhaitzek dantza egin arte, ez gara jaitsiko. Basoak loratu arte, ez gara jaitsiko. Itxasoa urdindu arte, ez gara jaitsiko. Ez gara jaitsiko. Ez gara jaitsiko. Ez gara jaitsiko. Jaitsiko algara, ez gara jaitsiko. Ez gara jaitsiko. Yumi! Tori, hau ipala da, herri indigenen bandera, naturaren kolore guztiak biltzen dituena. Zerra astintzeari utzita, orain uipala astinduko duzu. Eta koloreak munduan zehar zabaldu. Agur, agur, Zerraman! Agur, Zerraman! Txintxo portatu, Zerraman! Aizue, bolada batean, salbu da Amazonia! Ezin du bolada izan, betiko izan behar du. Euskal Herrian ere,
Badugu Amazonia txiki bat, irati du izena. Eta Leitzaran, eta Gorbeia. Eta Aralar, eta herriko parkea. Aizue, herria aipatu eta itzultzeko ordua dugu. Bai. Baina Piritz, Amazonian gaude, Euskal Herritik oso urruti. Itzulerako bidean galdu egingo gara. Lasai porrotz, ez zarete galduko. Entzun txoriei. Bai. Landarei. Zuaitzei. Eskerrik asko, Yumi, asko ikasi dugu zurekin. Dekapeu, ananteimu, iwain mamu, asamin. Sentitu, pentsatu, ekin! Denok elkarrekin! Yumi, konektatuta gaude. Betidanik. Urruti geundelakoan. Eta elkarren alboan. Goazen Euskal Herrira! Goazen etxera! Iritsi gara Euskal Herrira! Bai, etxean gaude! Baina, nun dago Marimotoz? Nun gelditu zaigu? Etzen Yumirekin geratuko? Amazonian! Eo! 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 Hemen naiz aritz baten gainean! Jaitsi, Marimo! Ez gara jaitsiko! Ez gara jaitsiko! Nola diozu gara jaitsiko? Bakarri zaudeta! Ez gara jaitsiko! Hala! Ez gara jaitsiko! Ez gara jaitsiko! Ongi da, zuek ez jaitsi, baina Marimo, zu bai, lagunak agurtu behar dituguta. Ongi da, lehentzenoa!
Ada, Marimototx, orain arte. Badugu, agurtu behar dugun beste lagun bat ere. Bai, horixe, gaur gurekin Alboan fundazioko laguna ditugu. Haien izenean Libe etorri zaigu. Mira, hemen da! Kaixo, Libe! Kaixo, arratsaldeon. Libe Alboan, baina elkarren ondoan. Begira, Libe. Hau, Euskal Herriko zuhaitza da. Pagoa du izena, eta zuhaitzek eta basoek eta hoian bezala gure hizkuntzek eta kulturek lurra behar dute sustraitzeko. Hori da, pago txiki hau zuentzat. Gure oparilla, zuek nahi dezuen lekuan balandatzeko. Eta horrela, Euskal Herria, Amazonia txikiz osatuko dugu. Otsongi, Marimototx. Aupa. Eskerrik asko, ze poza ematen dira zuen pago honekin. Bai, ze polita, Asko oso ondo zainduko dugu. Bai. Izena jarriko diogu eta esango dizuet. Otsongi, eskerrik Vale. asko. Baina, Alboan talde handia gara. Nik zortea izan dut gaur zuekin egoteagatik. Baina bakizue, 22 herritan gabiltzala munduan eta ekipondia gara. Baina denon artean egin dugu zuentzako mezu bat. Zuentzat bereziki, baina ikuslentzat ere bai, baina zuentzat bereziki. Entzuko dugu, bai. Irakurriko izuet, bale? Bai. Venga, esaten du. Denon partez. Lagunak, Bai. zeinen ederra iratitik Amazoniara egin dugun bidaia hau. Bai. Alboan, gure fundazioa, Peruko Amazonian jaio zen orain dela 30 hamarkada. Orduan eta orain bertako herri indigenen Alboan egon gara. Beraiek proposatu eta garatu nahi dituzten proiektuekin bat eginez. Gaur egun Amazonia gara kanpainarekin egiten dugu hori besteak beste. Bai. Egin diguzuen opariarekin, pagonekin, Bai. guztiz identifikatuta sentitzen gara. Bai. Sustraiak Euskal Herrian eta munduko lurrarekin kontaktuan. Eta bizitza zaintzea dugunez konpromezu, gertutik hasita Amazoniaraino, hori egingo dugu pago honekin ere bai. Ados. Esker mila opariagatik, eta urte pila hauetan Euskal Herri eta mundu justo baten aldeko baloreak zabaltzeagatik beti. Eskerrik asko proiektu honetan bidelagun izateagatik eta badakizue Amazoniaraino iratitik Euskal Herri eta bueltan eta berriro joan da etorrian 1000 aldiz maite zaituztegu. Eskerrik asko! Bai edera, atari, ala. Aupa! Libe Alboan. Bazuretzat pagoa. Aupa, Eskerrik Libe. asko, eta eskerrik asko zuei bebai. Agur, heldu fuerte! Zua du, Ala! Eta orantxe bai, elkar agurtzeko garaia duguta. Guk dakigun moduan egingo dugu kantuan eta dantzan. Aurrera, txalo gareto! Aiene, agur bat lagun maite. Nola ez, berriz ikusi arte. Laztan bat, eta gero bi musu. Zure zain, hemen izango nauzu. Benetan, goxo zain
Eskerrik asko zuen kariñoagatik, lagunak! Guk ere maite zaituztegu! Ez gara jaitsiko! Ez gara jaitsiko! Ez gara jaitsiko! Agur! Beno, esan dizuegu ez, baina jaitsita horra gora igoko gala, eta jolean, argazkiak aterako ditugu. Eta besarkada banatu. Bai, ez da. Hau pasue, maite zaituztegu, eskerrik asko! Agur!